Kaixo lagunok, hemen berriz ere zuekin Lasto Txapel jauna. Asteburu honetan espotakuan izan nintzen. Bidaia horretan robotegilia eta beste bi kiderekin joan nintzen antza. Eta bueno, apur batan bizitakoa kontatuko dizuet Kongo urekin jolasten dudan bitartean. Lehenik eta behin gure itxasontzia hegazkinetatik babesteko habilitatea emango diogu. Espotago denosti, oso esperientzia bolita izan zen. Ezagunak ditudan jende nahikotxeekin topatu egin nintzen bertan. Eta gero zinbait sorpresera izan nintzen. Adibidez, bizkaitarra zela pentsatzen nuen neska bat bertan aitortu zidan izatez Gipuzkoarra zala. Gero ere Sasura dia aurrez aurre ezagutzeko aukera izan nuen, pertsona benetan jatorra, eta euskalduna denez eta berarekin euskera hitz egitea naturala atera zitzaidanez, berabaki nuen elkarrizketa bat egitea. Eta ezagutzen duen beste bi pertsonekin ere elkarrizketa egin nuen. Gero gauza barregarriak egon ziren. Abidez, pike naturalak, Juria eta Jaoiari buruzkoak izatez. Gehien bat neskekin, nahiago zutela Jaoia. Gero Juria gogoko zuten neskak ezagutzea, hitz egitea eta oso, gauza interesgarri izan zen eta, motivazio handia. Egon ginen apartamentu ere, primerakoa izan zen. Ekitaldia egiten zen oso bat minutura. Oso toki lasaia naiz eta egin genuen atajo bide laburra nahiko aldapatsua izan zen. Zer gehiago esan dezakeen. Gero eskatu egin nuen jamak Kongo kantei kolekzionarena. Oso maitagarria oso. Zer gehiago. Gero Rion Batxizen moduan joan nintzen ez eta bar. Eta bertan fronte bat zegoenez ondoan pailazoren apur bat egiteko aprobetxatu egin nuen. Raketeekin jolasten. Ekitaldi osotik garrik dendario batek ezagutu zuen nire animearen izena edo pertsonaia. Ez dakit pixka eta raro egin zitzaidan. Baina, espotakori buruzko bideo bat prestatzen nabil. Pizkanaka egiten joango naiz. Ez dakit zenbat iraungo du, denbora beharko dudan egiteko, baina, zenbait bideo, adibidez, gonbidatutako frantses batena, elkarrizketa, robotegilean
azpititulak jarriko dizkio. Eta azpititulak dituenean jartzen joango naiz. Oso frantses jatorra izan zen. Gaina elkarrizketa galdetu egin zigun, elkarrizketa biok egin genion ez, hitz egin bat errotegilanek. Ia nahi genuen elkarrizketa frantsesez edo ingelesez, eta hori apur bat harritu egin duen. A ver. No hago otra. Bueno, hemendik ezin beharko dut eta puntoa bestiak den moduan. Gero ere pentsatuta genuen cosplay bati buruz. Eta Donostan gonderitxe egiten igual cosplay horrekin artillero dale fuego abesteko aproposa izan daitekena gainera. Kantei Collectionen Kongo bat eta bestea Kantei Collectionen Akagi hegazkin untzia. Baina, bueno, hori beste gauza bat da eta auskalo noizko egin ahal izango dugun. Esantzi herrimen aldiogu. Bueno, gero gaizte gauza bat, irakurritzei da nahiko esanguratsua izan zen igandean, cosplayerrak doain izartzen zirela, baina esan zuten cosplayak ezagunak izan behar zirela, hau da adibidez. Joaten bazien Luffy, adibidez, suposatzen dut, hartu altzina doaini, baina nidez joaten bazinen, nire pertsonai adibidez, bere anime ez da oso ezaguna, edo Luffy bezain ezaguna, kaso honetan The Prince of Tennis Reiama etxi zen, ez nuen frogatu beguneko zerrea nuelako, baina pentsatzen nuen ezidatela utxiko, ez dut ulertzen, beste toki batzuetan pertsonai ez badain ezaguna edo atean daudenak ezagutzen ez badute, argazkia ezagututa froga dezaten, pertsonaia benetazkoa dela eta ez dela asmatutako bat, basartzen utxiko usten zizuten, baina bueno, hori apur bat azerretu arazi zidan. Ez dut ulertzen, baina, bueno, zenbait jende ia erdizka konbentzitu da daukat, Bizkaiko ekitaldietara etorri alizateko. Niko zika, eta gero dago momentu horiek, etorkizunari begira egiten duzun plana jipa dela eta erakusten dizuten bideoen gatik, ekitaldiak eta dituztelako eta, klaro, enbidia apur bat ematen du. Eta jiparekin, bilmaina bat den moduan, bazten zara komentatzen jendearekin, eta horrela, bueno, eta gero taldetxo bat joateko, euskaldunak goaldean, edo euskaldunak beste ekitaldi batetan Euskal Herritik kanpo. Baina, bueno, hori
beste gai bat da eta denboraekin eta pazientzia apur batekin jorratzen joango gara. Ia eseita lortzen dugun hemendik, bestela txikituko gaituzte. Bueno, irabazten goaz. Horren konturatu nahi. Gautuzte. Hoizen da izan da guztio lagunok, Urrengora arte, agur.